Egunon. Eta ondo torri, zer moduz? Placer bat. Aben, gripe puntutxo batekin ustut, estul bat kolatu jatala hortik lehengotik eta barkatuko didazu, baina, bueno, amen. Bueno, ez daitela gripea izan euneko eunean. Oixe, a ber. Aldala, osasun kontuak aitatzen genduzan atzo, gripearen aurkako txertoa be hartzeko lehenengo eguna atzo, ambulatorioetan eta osasun zentroetan, baina gure gaurko alkarrizketan bestelako gai batzuk mai gaineratuko dugu eta hasteko memoria historikoaz berbain nahiko genduke. 1916an faxistek erailako gizon baten gorpuzkinak topau eta desobiratu dauzelako Arantzadi Zientzia Alkarteak Mutrikun, aste goien honetan Jaurlaritzako eta Legebiltzarreko ordezkariak egon zinien Mutrikun eta olako gorpuzkinak topaten diran bakotxean Julen gizarteak zo zertan irabazten dau? Bai, bitxu. Lehenik eta behinik esango nuke, oso unkigarri izan zala orain honetan, bertoko baserritar batek, Andra nagusi batek, gordeta zeukalako gudari honen gorpuzkina, familian beti basekiten enun zegoen hortzita, eta, bueno, berak informau dau enun zegoen, jasotzeko berak esaten zuen urtero, zaintzen zutela lekua, garbitzen zutela, bedarra mozten zutela, ba nolabait gudari horren duintasuna mantentzearren, ez? Oraingo honetan izan dira instituzioa ja bertara joan direnak, errekuperatu dugu gorpuzkina eta nik pentsatu nahiot ez bakarri gorpuzkina, baizik eta gudariaren balioak ere askatasunaren aldekoa, demokraziaren aldekoa, fasismoaren kontrako borruka hortan, bizitza eman zuen pertsona horren balioak ere errekuperatu, erreskatatu ditugula, ez? Eta nola ez, gogoratu baita ere, nork egin zuen gudari ezezagun anonimo ura hil fasismoa, ordukoa, eta baita ere gaur egun, ez? Baita ere ikusten dugun ultraeskuindarraen indarrarekin eta pues hori balioan ipintea eta hori oroitzea pentsatzen dut ez bakarrik instituzioetako, ez bakarrik guretzako, nik uste dut gizartearentzako bai, zerbait importantea dela. Momentuz emoten dau, ezin izan dela pertsona hori identifikau, DNA bankua dauka, gogora institutuak, zenitartekoek be, laginak emoten dabez, hor alderatu alizan dabez eo zer? Oraindik ez, baina batzutan agertzen dira plakak, edo agertzen dira modua zuzenean identifikatzeko. Orain honetan beharko dira dene laginak, banku bat badago, eta behin rekuperatuta bere identitatea, horrek ere historia kontatzen dizkigu, ze bat aioikua zan, ze ideologiakua zan, eta gero, merezi duen duintasuna eman alizango jako, ja merezi duen lekuan ehortzita, eta ez zanja batean, ez hobi nolabait, esaten duan moduan, baserritar batzuk, euren borondate honenarekin, eta euren emozio eta emotibidade guztiarekin urtetan zehar zaindu dutela. Mutrikuko aitatzen gabiltz, ongo aste goienean izan dalako, baina 2003 urtetik ona guztira 110 biktimaren gorpuzkinak berreskuratu dabez, sekulako lana egin dabe, Arantzadi Zientzia Alkarteko kideek, orduko gero, hau da, gerra sasoiko 1916, 1937ko gero eta lekuko gitxiago geratzen dira bizirik gure artean. Olako desobiratze gitxiago itxaron beharko dugu aurrerantzean? Bai esaten dute gero eta informazio gitxiago geratzen dela kontrastatu gabe. Eta nolabait hortik gorpuzkinak atatzeko. Baina oraindik gertatzen dira Mutrikukoa bezalakoa, ez? Kolumbario bat dago Elgoibarren, horrelako gorpuzkinak bertan gordetzen ari dira, orain Begoñan atera dira gorputz pilo bat, Galdakaoko udalak proposatu du Burniesiaren inguruan gertatu diren o aurkitu diren gudari eta milizianoentzako oroitzapenerako kolumbario bat, espazio bat, duintasuna emateko gune bat proposatu duela egin nahi duena. Orduan ikusten dugu oraindik badagoela zer egin eta hortan gaude, lege bat daukagu baita ere parlamentuan frankismoaren terrorismo peko biktima guztiei merezi duten errekonozimendu eta reparazioa emateko. Lege hori egiten ari gara, neurriak eta neurri politikoak eta aktibidade
instituzionala garatu egin daiteke oraindik, pentsatzen dugu, ojala, ambizioz hartzen dugun lege hori, adostasunez, eta frankismoaren biktima guztiek, 36tik, ia atzora arte, ez? Dauden biktima guztiek merezi duten errekonozimendu, erreparazioa, memoria, egia eta justizia ematen diegun. Eta zemuztua lege horren eratze prozesua alderdien artean adostasunik topetan zabizia? Bai, nik uste dute adostasuna topatzeko borondatea dagoela, batzuekin izan ezik, oraindik memoria historikoak etxai potenteak oso indartzuak dituelako, ez? Madrilgo diskurso batzuk ona trasladatzen dira, ez daukate handakaten indarra, ez? Indar korrelazioa beste batekoa dalako, baina bai oraindik entzuten dira gauza oso mingarriak, frankismoak herri honetan itxitako tragedias eta dramas, ez? Orduan nik uste dute alderdi gehienon partetik badago laborondate bat, ojala adostasun handiak hortik etorriko diren, baina etxai handiak ere esaten dudan moduan badaude. Memoria historiko alde batera itxita, berba egin daigun orain alkarbizitzaz. Donostiako zinemaldian, aurton, Karpeta urdinak, edo Gesto, dokumentalak proiektau dabez, dinoe olakoetan horrek dokumentalak ikusterakoan empatia ariketa bat egiten dauela ikusleak. Euskal Herrian, hobetuz joan dan alkarbizitzan, empatia ariketa gehiago behar dirala esango zenduke? Beti, eta are gehiago esango nuke, aipatu dituzun bi errelato hoiek bateragarria badira, ez? Ez, hemen azkenen gurtetan edatu da alako errelatoaren borruka bat, nik pentsatu nahi dut pixka bat gaur egun agian. Lehundu dala, arindu, ahuldu egin dala, eta ojala memoria konpartitu eta errestauratibo bat ukiko bagenu, ez? Non olako errelatoak zukaipatzen dituzun bi dokumental hoietan, ematen dan errelatoak bateragarriak diren, ez? Ematen du errelato partizanoak, ez? Alde batekoak edatu nahi izan direla azkenengo urtetan, horretarako ere indar ezberdina izan, batzuk errekurso handiak zeuskatelako beste batzuekin konparatuta. Azken bola honetan nik pentsatu nahi dut bizikidetzari lagunduko dion memoria anitzak, norberak bere memoria daukalako ia bateragarria diren, ia konpatiblea diren, ia elkarren artean empatikoak diren, eta nolabait norbaitek, bakoitzak, ez, bere memoria mai gainean ipinita, pues halako memoria kaleidoskopiko bat nun guztiok pasatu duguna, ez, edo daukagun pizka bat drama satia rekonozituta ikusi dezakegun. Kartzelen eskumena Eusko Jaurlaritzaren esku geratu danetik ona urtebete pasau da, urriaren bata joan jaku. Lehendakariak atzo Bilbon Justizia Jauregian egindako agerraldian esan eban kartzelen eredu barrirako oinarriak esarrita geratu dirala. Hortik aurrera emoten dau ondinokarren lana egin behar dela, Jaime Tapiak gai honetan Jaurlaritzak daukan aholkulariak orain dela egun gitxi esan dau eredua guztiz aldatuta egoteko legegintzaldi bi beharko dirala. Gai honetaz EH Bilduk zer etxi dauka? Guk esan genuen lehenik eta behin, eskumen horri ongi etorria, lan handia egin dugu eskumen hori eskuratzeko, eta beharrezkoa zan ekartzea. Esaten genuen, Espainiar instituzioek egin duten kartzela eredua ona ekartzeko ez dugula nahi, ez? Ekartzen bada, beste gauza bat egiteko izan behar zala, eta Kataluniara askotan jo izan dugu eurek eskumen hau oso garatuta zeukatelako eta esaten ziguten eurek bi urtetako tartea behar izan zutela eskumen hori katalan erara, katalan ereduan egin ahal izateko, ez? Bi urte esaten zuten. Bi lege egintzaldi esaten du Tapia Jaunak, guk nahiko genuke bi urte baino arinago etorriko balitz, ez? Eta hortan, bueno, lagunduko dugu alik eta azkarren ekartzeko eta nola ekarri, ez? Eta esaten dudanean bi urte tardatu zutela Katalunia, bueno, nolabait
Euskal Administrazioan badaude beste zerbitzu batzuk, ematen direla hemengo erara, ez? Hemengo gizarteak ulertzen duen eran, eta hemengo gizartearen isla izanik, ez? Eta nahiko genuke baita ere, espetxe eredua eta espetxe kudeak eta hemengo gizarteak ulertu dezaken eran, ez? Era progresista batean, nolabait era alternatibo batean, gartzelarekiko nik pentsatzen dut, bueno, badaukagula lotura bat herri honetan, ez? Pues, iraganean pasatutakoagatik eta gaur egun pasatzen ari garenagatik. Orduan nahiko nuke esaten dudan moduan hemengo gizartearen isla izatea espetxe eredua ere eta langileak bebai hemengo gizartearen erreflejo bat izatea, ez? Gaur egun oraindik geratzen zaizkigu herentzia hori, ez? Heretatuak dauzkagulako langile horiek, Euskal Administrazio Publikoko langilea direnak gaur egun, OPEak egin beharko dira, lan eskaintzak egin beharko dira, pues hemengo gazteak baita ere justizia pean dagoen ejekuzio penaleko instituzio hoietan, ba gazte euskaldunak, gazte gizarte honetakoak laguntzeko baita ere presoek egin behar dituzten ibilbideak era egoki, alternatibo eta progresista batean egin ditzaten. Iñigo Urkullu lehendakariak berbakiten eban eredu gizatiarrago bat lortzearen beharraz eta helburuaz. Imaginetan dut helburu hori lortu bidean be funtzionarioek, psikiatrek, gizarte laguntzaileek be eta gizarte hezitzaileek paper garrantzitsua jokatuko da bela. Hala da, betxu, preso politikoak etorri dira urte luzetan Espainiako gartzeletan egonda, ona etorri dira eta, claro, ezagutzen ez zuten, gartzela batzuetan sartu dira, ez? Eta askotan ere, bueno, eurek ere konparaketa egiten zuten. Alde handia topatu dute gartzeletan ez. Espainiar ereduko gartzelak direlako langileak ere Espainiar administraziopeko langileak direlako, ez? Nun topatu dute alde handia? Osakidetzan. Eta eurek esaten dizute eta kontatzen dizute, ez? Jo, guretzat ona etortzea eta Osakidetzako langileak ez direnak gartzelako langileak euskaldunak hartatzen zaituena hemen edonor hartatzen duten moduan. Eurentzat hori izan da aldea, ez? Bueno, espero dezagun ere orain espetxe langileak, zuk esaten duzun moduan, zaintzaileak, langile sozialak, juristak, psikologoak, Euskal Administrazioko langilea direla ere, hortan hemendik oso gutxira aldea igertzea. Azkeneko hilabeteetan, Frantziako eta Espainiako administrazioen aldetik, presoen gerturatzean aurrera pausurik igarri dozu? Bai, berriro ere uda partean berrartu da dinamika hori, nik espero dut aurten amaituta egotea hurbilketa prozesua. Egia da urrats handiak eman direlako, egia da familia batzuk hori igerri dute, preso batzuk igerri dutela hobekuntza ona etorrita, baina galdera izango litzateke berdintasun ikuspegi batetik zergatik beste familia eta beste preso batzuk ez, eta oraindik zergatik beste familiar batzuk topasera edo estremerara 400-450 kilometrotara jarraitu behar dute bidaiak egiten gainontzeko presoak hemen dauzenean, ez? Orduan, bueno, aber hori anomalia edo egoera guztiok pentsatzen dut gizarteak ez egokitzat hartzen duen egoera horrekin ia urte amaierarako amaituta ikusi daitekeen. Pablo González kazetariak Poloniako presondegi baten inkomunikauta jarraitzen dau, El Correo, Gara, Deia eta Berria egunkarietako zuzendariek bere egoera azalatzeko gutuna idatzi barri dabe. Administrazio desberdinei aleginak eskatu deutziez, baina moten dau Pabloren egoerea ez dala asko aldatu. Baitxu, esaten da gerra batean egia dala lehengo biktima, ez? Eta kasu honetan esango nuke egi emalea edo berri emalea izan dala gerraren biktima bat, ez? Ukrainan egon zan, Pablo euskalduna da, euskal jatorria, baina bera itxitxe Rusiara joan behar izan zan gerrako umea zala, joan errusiarra da bebai. Eta, bueno, euskalduna eta errusiarra izatea, Ukrainan arazoak ekarri
lizkio, eta baita ere Poloniara joan zan, Ukrainiar refusiatuen egoera aztertzera, eta bertan atxilotu, bertan inkomunikatu, eta bizi baldintza oso kaskarretan espetxeratuta dago. Niretzat, Europako herri batean egotea preso bat inkomunikatuta familiarekin inolako luturari gabe, eta gainera, abokatuak ezin diola familiari azaldu ze eskaira dauden bere kontra, edo ze leporatzen dioten, pues agian ere kontatzen digu ultraeskuindar zabalkundearen historio bat, ez? Poloniara ere heldu dana. Tamalgarria da gertatzen ari dara Pablo González kasetariarekin, instituzioetan eskatu dugu gehiengo absolutu ia batez bere kasua aintzat hartzea, bide diplomatikoak erabiltzea, ez bakarrik bizi baldintzako betzeko, baizik eta bere askatasuna eskuratzeko. Parlamentura hemendik gutxira etorriko da Espainiako konsula azalpenak ematera, eta jarraituko dugu ibilbide instituzionala, politiko eta sozialarekin Pablo González alik eta azkarren gure artean egon alizateko. Eusko Jaurlaritza aztertzen dabil Euskal Autonomia Erkidegoko, Euskadiko udaltzain gehienek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udaltzain gehienek, arma bat aldean eroatea baimenduko leuken araua bideratzea. Aztertze fasean dagoala, esaten ebaren orain dela aste gitxi Josu Erkorekak, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak. Epaile batzuk hartutako erabakien ostean, epai batzuen ostean, gaia aztertzera behartuta egondala Jaurlaritza, eta udalerri txikietako udaltzainak, armak eroan behar izatetik salbuetxita geratuko litzatekez. Esan dakoa, momentuz, aztertze fasean eidago. Honetaz guztiaz, ze gogoetak egiten dozu? Lehenik eta behin, bitxu, egon ginen Eskozian, bertoko eredu poliziala ezagutzen, ekarri genuen bertoko ofizial bat, hemen parlamentura gerraldi bat egitera, eta berak esaten zigun, polizia baten arma poteretsuena ahoa dela, ez? Herritarrarekin hitz egin ahal izatea eta berarekin komunikatzea, ez? Eta batzutan pentsatzen dugu, gerrian, depende ze armamentu eramaten duzun, eraginkorragoa izango zarela eta ematen du ezetz, ez? Hau esana, gaur egun udaltzaingoak batzuk armatuta daude eta beste batzuk ez. Zerk eramaten zaitu pentsatzera, beharrezkoa dela armak orokortzea, edatzea edo zabaltze hori, ez? Batez ere ikusita hemen herrietan tasa delinkuentziala oso bajua daukagula, ez daude delitu handirik, ez dagoela gorakada bat, daukagun segurtasun percepzioa normalean percibitzen dugu herri seguruetan bizi garela, eta gainera pentsatzen dugunean udaltzaingoa gertuko polizi bat dela, beste tresnak erabili behar dituela gure gana hurbiltzeko, ez? Orduan, komentatzen duzun moduan, auzi administratiboko tribunal batek Eibarko kasuan esan zuen evaluazio bat egiten du, ez? Eta esaten du Ley de Cuerpos y Fuerzas de Seguridad del Estado, behiratzen duzu lege hori, eta udaltzaingoa korpu armatua da. Beraz, armak eraman behar ditu. Bai, kasu guztietan, udaltzain guztiek, udaltzaingo korputz bezala guztiak, berdin da herria, berdin da zirkustantzia, berdin da nondik datozen, berdin da nora datozen, doazen, eta horrek ez dauka inolako logikarik. Pizkat, adibide bat ematerran, ez? Ertzantza, gorputz armatu bada, buseatzaileak euren zerbitzua ematen dutenean, armatuak joan behar dute, ez, aztakeri bada, zergatik udaltzaingoak, kasu guztietan, eskola batera, doazenean, laguntzera, trafikoa regulatzera, zergatik alboan pistola eraman. Hainbat interbentzio egiten dutela, askotan ere ertzantzarekin koordinatuta egoten direla, zergatik eurek ere armatua egon. Denbora guztia, akceso zuzena auki behar dute, bai ala, ez, eztabaida guzti hori, nik pentsatzen dut, eman behar dala.
Eta bai tribunal horrek, eta baita ere esango nuke Erkoreka jaunak, eztabaida hori saihestu nahi du. Eta prestatzen ari dira dekretu bat, zuke aipatu duzun moduan, guk susmo bat genuen, udaltzaingo guztiak, herri txikietakoak izan ezik, han ez daude udaltzain gorputzak, baizik eta udaltzain gizabanakoak, ez? Eta zaten, horiek salbuitzita, gainontzeko guztia bost udaltzain goratgoko udaltzaingoak armatuak joango dira. Eta guk esaten dugu, bueno, aztertu dezagun herria, ikus dezagun zeintzu dian bertoko zirkustantziak, nola egin den tasa deliktiboaren ibilbidea, eta ze beharra dakagun, eta batez ere udaltzaingoa hori bai, gertutasun polizia bada, zergatik hori kaltetu, bagian herritarrek urrun sentitzen dituen tresnak alboan eraman da, ez? Goitzeko 9:00 lau minutu, EH Bilduko legebiltzarkidea Julen Arzuaga, denbora amaitu jaku. Eskerrik asko gure eratorteagaitik eta hurrengora arte. Plazer bat benetan, eskerrik asko.